Debagoianan gaude, Erreka enpresa ezagutzen. Errekak egin du oso apustu importantea 4.0-ren inguruan, produktuak, adimentsuak egiten eta azkenean prozesu industria guztia transformatzeko urratxe oso importanteak ematen. Guk uste dugu, Errekak egin duen prozesu hori segurunez gainentzeko enpresa guztiak edo asko behintzat egin beharko luketela, eta transformazio horri guk laguntza emateko eta Foru Aldundiaren babesa emateko asmo guztia daukagu.